Orain lehenik hitz egingo duena da Antonio Casado. Esan Antonio ere gurekin katedra proiektuan dagoela eta lan asko ere egin duela guzti hau aurrera ateratzeko, eta hori ere eskartu nahi nuke publikoki. Besteak ere egin dute lana, inor ez dadila zerretu, baina jake aukera daukadan hemen esateko, hemen txadago. Berak hitz egingo duena izenburu honekin dauka, Aroztegiko batzarrean etika eta praktika komunitateak. Nahi dezuenan, Antonio. Eskerrik asko Iñaki, eskerrik asko zuei guztioi. Alaitz eta aritz entzun ondoren izenburua aldatzea erabaki dut. Aurrera begira, jarriko naiz, beraz, Euskal Pentsamenduaren marruskaduraz hitz egiteko, bakearen eta gerraren artean dagoen marruskadura horretaz. Zer esan dezaket nik, Jose Azurmendiz, zer gehitu dezaket kongresu honetan, hainbeste esan eta entzun ondoren. Gauza bat gutxienez, maileguan hartutako liburuak itzultzen dituela Josek. Hau da, Camoesen Os Lusíadas buruzko entseilua idazteko erabili zuen alea. Nire osabak eman zidan. Jose irakasle atsegina izan zen, azalean goxo, mamian indartxu. Suabiterin modo, fortiterin re, latinkeria barkatzen badidazue. Eta 94an, Ibaetara jeitsi berritan zegoen fakultate horretan, gaztelaniazko taldeko filosofia moderna ikasgaiaren ardura zuen Josek. Eta erdi portugaldarra naizela jakitean galdetu zidan ea etxean Camoesen klasikoaren ale bat nuen, ekarri nion, erabili zuen eta itzuli zidan eta hemen dago. Hurrengo urtean argitaratu zuen Portugali buruzko testu hori ez da maiz aipatzen, baina 96an Elkarri mugimenduaren aldizkarian eman zuen elkarrizketa batean zeharkako aipamena dagoela uste dut. Bertan Josek dio herri bat izateko egin beharra dagoen guztia ez da politikaren eremura mugatzen. Ekonomia, ikerketa zientifikoa eta teknikoa, borroka ere egin beharra dago eta poesia ere bai. Poesia horren arbide argiena Os Lusíadas da, dudarik gabe. Izan ere munduko aberri egun bakarra omen da Portugalena. Poeta baten urte hurrenarekin lotzen delako eta ez gehienak bezala gertakizun politiko edo militar batekin. Portugali buruzko entseilua argitaratu zuen Hiruk gaztelaniaz, Kataluniari buruzko batekin batera. Eta urte batzuk geroago, 2006an, Donostiara etorri zen filosofa katalan bat, Marina Garcés, habilitazio azterketak egitera. Epaimai buru Jose Azurmendi izan zen. Eta behin batean, Marinak esan zidan zein atsegin eta zein dotore, jardun zuen Josek Marinaren kontrako beste epaimaikideen mugimenduak deseustatzen. Ez dakit, alaitz, Idurre, Lorea, Aran, ez dakit hau feminista ote den, ala ez, baina akademiak badu alde administratibo bat, eta askotan ere hori ez da aipatzen, baina beharrezkoa da. Eta horretan ere gauzak egin daitezke ongi edo txarto. Dakidana da, azterketa horri esker Marina egin zen Zaragozako Unibertsitatean irakasle titularra, Bartzelonatik Bartzelonarako joan etorrian, eta garai hori gogoan berak honako hau idatzi du. Ikastea beti da gure erosotasun eremutik ateratzen gaituen desplazamendua. Kezkatzen nau hala ere irakaskuntza eta elkarbizitza, konbibialidad esaten duen bezala, hainbeste urruntzen direnean zabaltzen den amildegiak. Unibertsitateak instituzio gisa, distantzia asko ekartzen dizkio ikasteko beharrezkoa den elkarbizitzari. Lehen distantzia jerarkikoaren eta irakaslekiko tratu hotz eta zeremoniotsuaren bidez egiten zuen. Gaur egun espazioen eta denboren kudeak eta komplikatuaren bidez. Unibertsitatean mundu guztia ekoizten ari dela. Nor bere aldetik, elkarrekin ikasten egon beharrean. Pentsamenduaren marruskadurak
gaur egun hainbat forma arditzake. Bai aurrez aurrekoak, bai virtualak, baina ezinbesteko baldintza bat behar du. Jakintza informazio utxera mugatu ez dadin. Elkarrekin eraiki alizatea, testu inguruak eta ikaskuntza harremanak. Ez diogu horri uko egin behar, ez da gaur egungo unibertsitatean ere. Horraino Garcés. Euskal pentsamenduaren marruskadura hori izan genuen Joserekin bere eskoletan. Orduan ez nintzen hortaz konturatzen, baina nago irakasle gisa, suabe saiatzen zala adierazten filosofia modernoa ez dela testuekiko jolas utxala edo autoerreferentziala. Filosofoak, filosofoekin, filosofoaz, mintzo, beste filosofoi buruz. Baizik eta gure errealitate gordinarekin zerikusia zuen zerbait. Hala esan zuen Josek berak gero elkarrizketa famatu horretan. Ikaslei beti esaten diet, errealitatea bera eztabaidatu edo ukatzen duen filosofoak hanka sartzen duela. Errealitatea den bezala hartu eta irakurketak egin beharko lituzke, baina errealitatean oinarrituz. Errealitatea interpretatu baino lehen, aukerak egiteko joera handia dugu. Errealitatea bera ukatzeko eta desegiteko. Autuak egiten ditugu, etika hortaz diardu, baina etikaren arloan jarduten dugunok ondo dakigu joera hori ze kaltegarria izan den gurean. Errealitateari arretarik egin gabe, etika bestearen fiskalizazio gisa ulertzen duena. Eta hemen purutasun bi muturren artean lan egin behar izan dugu. Teoria etikoaren purutasuna eta moralinarena. Hizkuntza analiziaren eta zutabegintza moralistaren artean. Eta nik beste bide bat jorratu nahiko nuke. Judizio etikoaren bidea ez dena, diskurtsoa edo metadiskurtsoa ez dena. Pentsamenduaren marruskadura praktikotik abiatzen dena. Ezen etika ez da munduan zer dagoen gaizki esatea, edo ez da hori bakarrik. Bada eta izan da, antzinako Greziatik, etika ulertzeko beste modu bat. Arreta, autoeraketa eta eraldaketa edo hobekuntza praktika batzuk, komunitate batean egiten direnak. Arretaren etika hori bada zerbait joaten ustea, balio ez duten ideiak eta identitate zaharrak, edo Joseren esanetan, mundua geure esperientziaren begiekin ikusten ikastea, eta arazoak geure buruekin pentsatzea, ez nundibait inposatu zitzaizkigun eskemekin eta doktrinekin. Oraino, Jose. Aldi berean, arretaren etikak zerbait etortzen ustea eskatzen digu. Bene-benetan garenarekin lotura sakona egiten dugunean. Bene-benetan zer axola zaiguna, guretzat balioa edo baliagarria zer den identifikatzen saiatzen garenean, balio horiek gauzatzen dituen etorkizunarekin engaiatzen gara. Datorren munduarekin, oraindik existitzen ez dena, engaiatzen gara. Edo Joseren hitzetan berriro, geure mundu bat behar dugu geu izateko. Mundu horren bertsio asko daude, noski, batzuk ez dira oso erakargarriak, batzuk beldurgarriak dira. Horregatik, pentsamenduak aurreikusten duen hori, batzuetan poesiaren bitartez ere adierazten da. Ez da kasualitatea, nire ustez, kongresu honetan ikusi dugun bezala, Joseren lehenengo 2 liburuak, biak 71an argitaratuak, poesia eta entsegua liburuak izatea. Eta liburu horretan, hitz berdeak liburutan idatzita dago. Mundu honek ez du hondamendirik merezi. Hain zuzen ere, horrela bukatzen da Joseren poema liburu hori, munduaren apokalipsi batian. Arantzazuko belaunaldiko edo 50ko belaunaldiko sentimendu hura adiraziz, entzun dugun bezala. Euskal mundu bat bukatzear zegoen, baina mundu horrek ez zuen hondamendirik merezi. Gaur egun, sentimendu berbera globalizatua dugu, klima aldaketa dela eta, baina ez dakit noraino dugun barneratuta. Zerbait hiltzen ari da eta zerbait berria ari da sortzen oraintxe bertan gure begin aurrean konturatu nahi ez badugu ere. Klima emergentziaren aurrean, Euskal Herriko edo Kataluniako arazoen aurrean bezala, ukazio eta negazionismo ugari ditugu.
Askatasuna beti kontzientziaren askapenetik hasten delako. Lehenengo urratsa da geure buruan sinestea, hori Azurmendi literala da. Baina beldurrak kontzientzia hori ukatzen digu. Eta beldurrak usatzeko lehenik eta behin hitzei diegun beldurra usatu beharko genuke aurretik. Ekipo hitzari beldurra, enpresa hitzari beldurra, espirituari beldurra, arrakastari. Hitz horiek ez daude modan gaur egungo hiztegi filosofikoan nire ustez. Baina hitz guzti horiek erabili zituen erreparorik gabe Josek berak. Nun, bada, jakina da, Gizabere kooperatiboaz liburua Josek amaitzen duela modu poetiko edo gutxienez literario batez. Aroztegiko batzarrean ipuin anonimo hori txertatuz. Eta bertan daude hitz guzti horiek, ekipo, enpresa, arrakasta denak. Gararen editoriala batean eta Argiako blog batean izan ezik, ez dut beste inun topatu ipuinari erreferentziarik euskaraz. Gaztelaniaz ordea ipuina oso edatuta dago, batez ere lehenengo hezkuntzan. Eta galdera da, zergatik gehitu zion liburuari itxoste hori Josek? Beharrezkoa zen? Nire hipotesia da, Kongresuaren esku horrian dioen moduan, agian mito pixka bat, utopia apal bat eta mundua gure aurrean zabalik edukitzeagatik. Agian, liburuaren argudioak bukatuta, narrazioak beste modu batez helarazten diolako mezua irakurleari. Argudioak, arrazoiak iziltzen direnean, dosi txikiko mitoa eta utopia ere, pentsatzen jarraitzeko lagungarriak izan direlako. Baina, zein da mezua orduan? Gogora dezagun historiotxoa, ezaguna zuentzat bada ere. Behin batean, batzar bat bitxia egin zen Aroztegian. Erreminten bilkura, euren desadostasunak konpontzeko. Baina, ez dira ados jartzen, lanabes tresna horiek, hasieran bata bestearen akatsak besterik ez dituztelako ikusten. Baina, hartan arotza sartu zen. Eta tresna guztiak lanean jarri zituen, beren gaitasunak erabiliz. Orduan, ohartu ziren norberaren balioaz. Eta honela bukatzen da. Hala bada, ez dezagun gehiago gure alde negatiboetan pentsatu eta ipini dezagun arreta eta gogoa alde positiboetan. Horra hor, ipuinaren ondorioa. Eta gustuko dut historioa, zergatik uko egin. Baina, bertan arazo bat dago noski. Ipuinean oso erraza da konponbidea. Aroztegian arotza dagoelako nagusi eta haren lidergoak beste guztiak lanean jartzen dituelako. Finean deus ex machina daukagu hemen. Baina gaur egungo gizarteak ez du halako lidergorik, ez du halako jainkorik eta tentazio ez du nahi izango. Inazio Ayestaranek arazo berbera ikusi zuen bere blogean. Ipuinean, kooperazioaren jakinduria ez da elkarrekin asmatua, baizik eta arotzak azaleratua, hots, kanpoko edo goiko adimen baten emaitza. Beraz, arotzarik gabeko aroztegia gara, liderrik gabe, lidergoaren bila, moralismorik gabeko etika baten bila. Nun eta nola topatuko dugu, ordea. Behar bada, beste pasarte batean Josek aitortzen duen moduan. Etorkizunari aurre egiteko, erakunde eta formula sozial berriak imaginatu beharko dira. Nik proposamen bat daukat, baina aurretik ipuinaren beste lezio bat azpimarratu nahiko nuke, hori bai, parentesien artean. Ipuinak anistasunaren defentsa inplizitua egiten du. Izan ere, tresnak baliotsuak dira askotariko gaitasunak dituztelako, ezberdinak direlako. Beren desadostasunaren kausa aldi berean, beren indarraren iturria da, kooperazioa baldin badago. Beraz, lan banaketa ondo dagoela gauza jakina da, baina askotan, batez ere mundu akademikoan, ahaztu egiten dugu. Batzuek ikertzen dute, beste batzuek irakasletzan dute zeregin nagusia, beste batzuek kudeaketari ekiten diote noizbenka, unibertsitateak duen autonomia apur hori mantendu nahian. Eta denak beharrezkoak gara.
liburuak idazten dituena, Josek bezala, eta kontuak egiten dituena, artikuluak ebaluatzen dituena eta hitzarmenak negoziatzen dituena. Euskal pentsamendua egiteko era eta tresna asko daude, eta denak beharrezkoak ditugu. Analitikoak, historikoak, aplikatuak, metafilosofikoak, fenomenologikoak, antzinakoak, erdiarokoak, modernoak eta postmodernoak, denak. Ados, aroztegian ditugu askotariko tresnak, baina nola antolatu arotzarik gabeko aroztegia. Zerekin ordezkatuko dugu arotza? Askotariko piezak osatzen duten sistema hori nola abiarazi? Erantzun asko dira. Adibidez, atzo aipatu zen bat aipatzeagatik, moralitatearen historia naturalean, atzo Juan Ignacio Pérez Iglesiasek azaldu zigun moduan Tomaselok azalpen bat ematen digu. Talde batek bere buruari erronka bat jartzen badio, norbanakoa bakarrik lortu ezin duen helburu batekin, animalia handi bat eizatzea, adibidez, sortzen da nahitasun partekatu bat, eta hortik eiza elkarrekin egitetik, hortik errua, lotxa eta kontzientzia morala bera. Bueno, hipotesi bada, Nietzsche ez dago hortik oso urrun, baina hipotesiak hipotesi argi dagoena da, erantzuna ez duela ezer mistikotik, ez duela ezer misteriotxotik. Erantzun naturalista da. Eta galdera bera, informatikan, adibidez, arazo jakina da. Bootstrapping deitzen zaion problema horri, kanpoko ekarpenik gabe bere burua abierazten duen sistemaren problema da. Sistema horok kanpoko ekarpena behar du. Izan ere, kanpoko ekarpenik gabe ez dago sistema autonomorik. Baina ekarpen hori ez du zertan arotza izan, ez du zertan kanpoko adimen bat izan. Izan daiteke aroztegia bera, praktika zehatz baten bidez bere buruaz kontziente bihurtzen denean. Autoeraketa prozesu bat da finean. Nun sistemak sistemari buruz ikasten duen bere burua abiaratzeko prozesua aurrera eramanez eta nolabait sistemaren kontzientzia emanez. Autonomia eta autoeraketa dira interakzioaren bitartez sortzen diren fenomenoak. Baina zeintzuk dira kanpo eta barneko baldintzak, zeinei esker sistema autonomo bat bere buruaz kontziente bihurtzen den. Galdera hori saiatu zen erantzuten Francisco Varela, zientzialaria, eta bere lana jarraitu dute Euskal Herriko Unibertsitatean besteak beste Álvaro Moreno eta Arantza Etxeberriak. Baita orain MIT-n dabilen Otto Scharmerk ere. Guztiek bat egiten dute zera honetan. Kontzientea izateko prozesuak aldirela sortu, aldirela landu, bai norbanakoan, Varelak esan zuen moduan, bai komunitatean, Scharmerren erantzuna dago. Eta zeintzuk dira prozesu horiek? Mugimendu kooperatibistaz aparte, atzo Beñat Irasuegik esan zuen moduan kooperatibismoa bera eraldaketarako tresna bat da, komunitate autoeratuak sortzeko, prozesu guzti horiek badute zerbait filosofiatik. Ikuspegi materialista batean, ulertuko dute hemen filosofia, eta Alain Badiouren hitzak hartuz, metanoia gisa, gogoa edota bizitza eraldaketa gisa ulertuko dut. Hauxe da Badiouren aipu bat. Subjektu baten eraldaketa zuzena da filosofia. Erabateko bihurketa, bizitza aldaketa osoa. Eta horren ondorioz, erlijiotik oso gertu dago, baina zeilik bitarteko arrazionalen bitartez. Maitasunetik oso gertu, baina desioaren marruskadurarik gabe. Konpromiso politikotik oso gertu, baina erakunde zentralizatu baten sokamotzik gabe. Arte sorkuntzaren potentziatik oso gertu, baina artearen bitarteko fisikorik gabe. Ezagutza zientifikotik oso gertu, baina matematikaren formalismorik gabe eta fizikaren bitarteko empiriko eta teknikorik gabe. Horraino Badio. Beraz, ezagutza guztietatik gertu, baina ezagutza jakin bat izan gabe. Badouren aburuz, filosofia ekintza bat da. Inoren gandik guztien gana libre zuzentzen dena. Eta ekintza horren bidez, orduan, zeri erreparatu? Zeri erreparatu behar dio komunitateak edo aroztegiak, Azurmendiren kondairan,
sistema bere buruaz kontziente izateko. Ez etorkizunari, ez iraganari, oraingoari baizik. Oraingoan, arlo sozialean ditugu etorkizunaren haziak eta iraganak utzitako lurra. Zeri erreparatu? Elkarri begiratu eta entzun beharko diote sistemako zatiek. Tresna bakoitza beste tresnei begira. Der Schlüssel, gakoa izeneko Schillerren epigraman bezala, zeure burua ezagutuko duzu besteen jarduera ikusten baduzu. Besteak ezagutuko dituzu begirada zuregana itzuliz. Horregatik, Goetheren eta erromantizismoaren espirituari jarraituz, benetako gizarte transformaziorik ez dago norberaren gandik hasten ez bada. Barne eraldaketa horretan entzumena lantzea ezinbestekoa da. Ni eta nire moduan pentsatzen dutenei ez ezik, ezberdin pentsatzen dutenei ere arretaz eta empatiaz entzun beharko da. Elkarrekin eremu berria sortu nahi badugu. Hori da nire ustez, ez dakit, Andonik zer esango duen ondoren, Azurmendiren moralismorik gabeko etika. Bere obran, nire ustez, hasieratik dagoena. Atzo Aitor Sorreluzek erakutsi zigun moduan, hitz berdeak liburuan irakur daiteke. Ze haiz etziakiagu begiz begi batak bestea begiratzen eta. Elkarrekikotasun horretan, begiz begi batak bestea begiratzean datza Azurmendiren etika nire ustez. Horrela, arotzarik gabe ere, lidergoa posiblea da. Baina oraingo honetan lidergoa ez datorkigu heroi batzuen borroka epiko batetik. Lidergoa etorriko da praktikatik bertatik. Parteak osatzen duten sistemari bere osotasunean erreparatzen diotenean. Komunitatea bere buruaz kontziente izan dadin. Gure buruari erreparatzen diogula, berriro Joserekin, jakiteko badaukagula geure pentsamendu bat. Ez da lorpen erresa, inundik ere, baina filosofia behar du, behar gaitu. Baina filosofoa ez da arotza. Ezagutzaren tresna guztiak ditu eskura, baina bere zeregina ez da tresnen erregea edo liderra izatea. Hori bederen badakigu Platonen garaietatik. Ezin dugu arotza ordezkatu filosofoarekin. Bai ordea, tresna guzti horiek erabili, filosofia den metanoia hori, eraldaketa hori bilatzeko. Eta hori ez du badiuk bakarrik proposatzen. Charmerrek ere, munduko beste muturrean, Massachusetts Institute of Technology horretan, Charmerrek ere filosofia ulertzen du mundu zabalean modu librean edatzen den arlo sozialeko ekintza ikerketa gisa. Arretaren egitura sakonak eta kolektiboak identifikatzeko eta aktibatzeko asmoz. Baina guztia oso abstraktua denez, bukatuko dut adibide batekin. Eta adibide horren bitartez, edo adibide horien bitartez, Charmerrek MITn garatu duen gizarte aldaketarako teknologiaren 5 urratsak aipatuko ditut. Hauek dira urratsak. Eta lehenengoa da, elkarrekin hasi. Argazkian ikusten dena, Jose Azurmendi katedraren sorrera da. Bertan gaudenok ez dugu berdin pentsatzen. Baina egitasmo honen inguruan elkartu gara, elkartu ginen. Konexioa egin genuen aurreiritziak alde batera utzita. Ustu genuen, atzo esan bezala. Praktika komunitate batean lan egin ezkero, gure gaitasun honenekin lotzen gara, aroztegiko batzarrean bezala. Bigarrena, elkarrekin sentitu. Argazkian jarri dut World Cafe ikerketa ekintza bat, iaz kampusean egin genuena. Kampusa da gure arloa, gure soroa, baina zer dago soro horretan? Askotan ez dakigu. Zentzumen organo kolektiboak behar ditugu. Elkarrizketaren bitartez, euskal pentsamenduak ze ostila pentsatzen duen jakiteko. Hirugarrena da iturbegia ikusi. Hau da, deskribatzen zailena den urratsa. Hemen iaia mistikoa jarriko naiz, barkatu. Baina funtsean azaleratzen den etorkizunari adi egotean datza. Eta argazkian ikusten duguna hurbia da, baina norberak irudikatu dezala bere paisaia, bere iturria, bere ur jauzia.
Thoreauk, Henry David Thoreauk idatzi zuen moduan, ur xirripa aintzira honetara edo putzu hartara nundik heltzen den ikusten dutenek kemena bildu eta erromasaldia jarraitzen dute iturbegirantz. Laugarrena, elkarrekin sortu. Lauzpabost lagun bilduta asko egin daiteke. Egin dezakegu eskala daitekeen prototipo bat, edo bi. Baina beti ere, bihotza, eskua eta burua lotuz. Ez dadin lan intelektuala soilik izan, aulkiak ere mugitu beharko dira. Eta argazkian daukagun maisu horrek irakasten duen moduan, eskerrik asko Ikorkotx argazkirengatik, bihotza, burua eta eskua lotuz. Zerbait sortzerakoan osotasunetik abiatuz, sistema osoari erreparatuz, baina eskalagarriak diren prototipo txikiak eginez. Bukatzeko, elkarrekin garatu. Prototipo horiekin frogak egin, azkar eta ausart, emaitzen arabera aldaketak egiteko. Hala egin genuen pentsatu jaialdian duela 3 urte, gehiegi pentsatu gabe filosofia kaleratzeko ekintza sorta antolatuz. Eta aurten, argazkian dugu euskal pentsamenduaren etorkizuna. Filosofiara hurbildu diren gazte ero horiek. 3 urtetan egin izan dugu, eta urte bakoitzean ezberdin izan da jaialdi hau, eta sortutako feedbacka erabiliz, garatuko dugu eta jarraituko dugu urtero horrelakoak egiten. Beste toki eta arlo batzuetan Xarmerren teoria erabili izan da, euskaraz, hau ez da ezer esoterikoa, erabili izan da Gernikan, Getxon, Gasteizen eta Bermeon egindako hainbat proiektuetan. Baina Portugali begira, hasi naiz gaur eta berdin bukatuko dut. Os Luziadasi buruzko entseioan Josek deskribatu nahi zuen historian herri bat edo kultura bat den fenomeno barneanitz konplexu hori. Bere oroitzapen eta ahazpenekin, kontzientzia bezala alegia, orokorki nola ozitu eta agituratu ohi den. Egitasmo hori noski ez da kabitzen ez bere entseioan ez da nire hitzaldian ere. Baina argi dut Joserentzat kultura zerbait bada kontzientzia dela. Eta zehatzago, bere burua ezagutzen duen sistema autonomoa, errealitatean eta oraingoan kokatuta. Etorkizunaz hitz egitea eskatu zidaten, eta kulturak ez diardu etorkizunaren ezagutzaz. Ados, baina azaleratzen den etorkizuna aurre ikusteko ezinbestekoa da kultura garatzea. Zentzumen organo kolektiboetan eta praktika komunitate zehatzetan gauzatzen den kontzientzia sistemiko hori. Eta horixe da, nire ustez, orain dugun erronka bat. Erronkari aurre egiteko, 2 gauza behar ditugu filosofia praktikatzen dugun komunitatean. Hitzaldi honen 2 ondorioak dira, edo 3 edo 4, eta bukatuko dut horiekin. Barrura begira, euskarazko filosofian dauden askotariko belaunaldi, estilo, eskola eta jendea elkartzeko guneak sortu. Eta kanpora begira, eraldatze prozesuetan aktibo dauden gizarte berrikuntza metodologiak gure ganatu behar dugu. Finean, hemen aipatua izan da, eren egun, Juan Mari Torrealdaik esandako hitz bat, taldea. Taldean jardutea, tokian tokiko taldeetan. Eta aldi berean, atzo esandakoa, ez eren egun esandakoa, mundua eraldatzen duten joerak ulertzea, uste dut Pruden Gartziak aipatutako ideia bat dela. Ondorio horiengatik, muito obrigado, Jose, eskerrik asko, baita zuei, ere, euskal pentsamenduaren marruskadura etorriko direnengatik ere bai.